Kaixo Joseba, ni Josu naiz eta ongi etorri Indate Berri nekazal turismora. Indate Berri da Urdaneta auzoko nekazal turismo bat. Hau leheno hemen inguruko asko bezala baserri bazan. 2005 urtean bihurtu ginen nekazal turismo. Eta oain dazkau 6 gela eta 2 apartamentu. Inguru honek dauka mendi ezberdinak. Dauzka hor Izarraiz mendikatea, anatzean dago Pagueta. Eta gero ere bai bertan gehatzea, Zarauzko hondartza famosua. Horietatik aparte, nekazal turismo honen berezitasunik handiena edo bereziena, oain erakutsiko dizuet. Bueno, esan da bezala, hau da gure berezitasuna eta nire hobia. Hatz, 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 hatz. Hatz, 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 hatz. Animali arraza ezberdinak, gure hobia. Betialik gustatu izan zaigu bainei eta bainera aitai. Animali asunto hau, aita hasi zen bere garaian, eta nik hori pixka segin diot eta gehitu indet. Lehenengo hasi ginen hauntzen hauekin, nekazal turismo nahitzeki horrekin animali manejableago jatzeatik hauek jarrekin nuen, eta gero pixkanaka, hasi ginen animali ezberdinak sartzen, eta gaur arte. Bueno, berezinak, nik uste, ginen bat apartatzekotan, 4 adarreko ahari horiek, edo alpakak, hor daudenak, edo emua, eta behi arraz ezberdinak ditute bai, afrikarrak eta horiek agien. Hemen egotiaz gain, animali hauek batzutan ematen ditut feria batzutara erakusketa moduan. Animali arraz ezberdinak jendeari erakusteatik. Bueno, oain beste leku batean jungo geha, beste bakar batzuk ikusteko. Bueno, hemen dauzkat ardi batzuk, hauntzak, behen umekin eta zaldi bat. Lehenengo animali hola zeana izan zen behi eskozez bat eta zirko batetik erosi nuen. Zarautza etorri zen zirkoa eta saltziaten animalik saltzeko zeudela. Eta momentu hartan uaxe nekan posible erosteko eta ura izan zen aurreneko erosketa zailena, araroena. Amaituko dut hau ematen hauei eta beste batzuk ikusiko ditugu. Hemen ikuste dituzue 3 bufalo, 2 behian daudenak eta goiko ar hori. Hori behi afrikar bada, Batusi arrazakoa, eta hangoian daun beltz hori Dexter arrazako behi bat. Hori da munduko behi txiki arrazai txikiena. Bufaloak oso animali tranquilak, lasaiak eta oso garraizitu dira. Horiek eskura oso ondo tortzeia eta oso lasaiak. Bueno, Joseba, badakizu nun gauden, hurbil zaude, beraz, nahi dezunen etorri, eskua botatzea eskertuko genuke. Bale, eskerrik asko, agur!